bizi naiz eta hilko banintzo be, Euskal Grungea Amerikarra baino lehen, Arjaiusen teoria psicodelikoak, si Teruel existe zuberoa también. Sodomiten 21. mendeko, Espainiar mistika berrian modan badago, Bizkaitarrak berriro saiatuko dira, eskupilota ikasten frotoietan. Baditu gongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira paso erideia, botila beteta dagoen bitartean. Barkatu gure zorrak idei celebrea, bizardunen taberna nozekien zuten zen, izugarrizko batzok festa bat zegoela, hori bai ikarar horbiltzerakoan. Baziren beltxaranak eta minaz beteta, aurrezku elektronikoak, dantza, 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 jeltzaleak saltokan, eskataz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira paso erideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean etxanda loen zinean, botelea zenbatzen eta orainko beriak, amez gaizto zinguraturik izerdi batxetan, gaizta begiak ireki bete hortxe daukat. Nafar judaz batek irri batxu da trebe, Gernikako estatutu hasta zakila zinatzen, Mondragon kooperatiba Cuarto Reich finanziatzen, Xavier Pérez de Euskitze jota kantatzen. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira paso erideia, botila beteta dagoen bitartean. Melito Manzana, ikatza Carbona, Mujer Andrea eta hombre gizon, ez ziguten irakatsi nola zen el maricón, auskalo txirri mirri edo txiribiton. Fasismoa espin, txistorra bokatak, misoginia darwinismo peste bubonikoa, edo zein medizina ere negungo saltzeko, funkeraren onanismoa zen gaitzotzeko. bizi naiz eta hilko banintzo be, Euskal Grungea Amerikarra baino lehen, Arjaiusen teoria psikodelikoak
pero él existe zuberoa también. Sodomiten hogeita bat garren mendeko Espainiar mistika berrian modan badago. Bizkaitarrak berriro saiatuko dira eskupilota ikasten frotoietan. Baditu gongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut diran basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Barkatu gure zorrak idei celebrea, bizardunen taberna nozekien zuten zen. Izugarrizko batzok festa bat zegoela, hori bai ikarar horbiltzerakoan. Baziren beltxaranak eta minaz beteta, aurrezku elektronikoak dantza, dantza, dantza. Jentzaleak saltokan eskataz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean etxanda loen zinean, botelea zenbatzen eta orain komeriak. Abez gaizto zinguraturik izerdi batxetan, gaizta begiak ireki betortxe daukat. Nafar judaz batek irri batzuk da trebe, Gernikako estatutu hasta zakila finatzen. Mondragon kooperatiba Cuarto Reis finantziatzen, Xavier Pérez de Euskitze jota kantatzen. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut diran basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Melito Manzana, ikatza Carbona, Mujer Andrea eta hombre gizon, ez ziguten irakatsi nola zen el marikon, auskalo txirri-mirri edo txiribiton. Fasismoa espin, txistorra bokatak, misoginia darwinismo peste bubonikoa, edo zein medizina ere negungo saltzeko, bunkeraren onanismoa zer gaizotzeko. Naiz eta hilko banintzo be, Euskal Grujea Amerikarra baino lehen. Arjaiusen teoria psicodelikoak, si pero él existe zuberoa también. Sodomiten hogeita bat garren mendeko Espainiar mistika berrian modan bada.
berriro saiatuko dira, eskupilota ikasten frontoietan. Baditu gongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Barkatu gure zorrak, idei celebrea, bizardunen taberna nozekien zuten zen, izugarrizko batzok, festa bat zegoela, hori bai ikarar aurbiltzerakoan. Baziren beltxaranak eta minaz beteta, aurrezku elektronikoak, dantza, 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 jentzaleak saltokan, eskakaz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean etxanda, loen finean, botelea zenbatzen eta orain komeriak, amez gaizto zinguraturik izerdi batxetan, gaizta begiak ireki betortxe daukat. Nafar judaz batek, irri batzuk da trebe, Gernikako estatutu hasta zakila finatzen, Mondragon kooperatiba Cuarto Reich finantziatzen, Xavier Pérez de Euskintxe jota kantatzen. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Melito manzana, ikatza karbon, mujer Andrea, eta hombre gizon, ez ziguten irakatsi nola zen el marikon, auskalo txirri mirri edo txiribiton. Fasismoa espin, txistorra bokatak, misoginia darwinismo peste bubonikoa, edo zein medizina ere negungo saltzeko, bunkeraren onanismoa zen gaitzotzeko. Naiz eta hilko banintzo be, Euskal Raujea Amerikarra baino lehen, Arjaiusen teoria psikodelikoak, si teruel existe zu beroa tambien. Sodomiten 21. mendeko, Espainiar mistika berrian modan badago, Bizkaitarrak berriro saiatuko dira, eskupilota ikasten frontoietan. Baditu gongiak eta kristonko joiak, ez dira
saltokan eskakaz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, baso egideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean etxanda, loen zinean, botelea zenbatzen eta orain komeriak. Amez gaizto zinguraturik izerdi batxetan, gaizta begiak ireki betortxe daukat. Nafar judaz batek irri batzuk atrebe, Gernikako estatutu hasta zakila zinatzen, Mondragon kooperatiba Cuarto Reis finantziatzen, Xavier Pérez de Euskitxe jota kantatzen. Balitu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira baso erideia, botila beteta dagoen bitartean. Melito manzana, ikatza karbona, mujer Andrea eta hombre gizon, ez ziguten irakatsi nola zen el marikon, auskalo txirri mirri edo txiribiton. Fasismoa espin, txistorra bokatak, misoginia darwinismo peste bubonikoa, edo zein medizina ere negungo saltzeko, bunkeraren onanismoa zen gaizotzeko. Naiz eta hilko banintzo be, Euskal Reugea Amerikarra baino lehen, Arjaiuzen teoria psikodelikoak, si Teruel existe zu beroa tambien. Sodomiten 21 mendeko, Espainiar mistika berrian modan badago, Bizkaitarrak berriro saiatuko dira, Eskupilota ikasten frontoietan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira baso egideia, botila beteta dagoen bitartean. Barkatu gure torrak idei celebrea, bizarduneen taberna nozekien zuten zen, izugarrizko batzok festa bat zegoela, hori bai ikarar aurbiltzerakoan. Baziren beltxaranak eta minez beteta, aurrezku elektronikoak, dantza, dantza, dantza. Jentzaleak saltokan eskakaz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez
ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean etzanda, lo ezinean, gotelea zenbatzen eta orain komeriak, amez gaizto zinguraturik izerdi batxetan, gaizta begiak ireki bete hortxe daukat. Nafar judaz batek, irri batzuk atrebe, Gernikako estatutu hasta zakila zinatzen, Mondragon kooperatibak kuartorreiz finantziatzen, Xavier Pérez de Euskitze jota kantatzen. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Melito Manzana, ikatza Carbona, Mujer Andrea eta hombre gizon, ez ziguten irakatsi nola zen el marikon, auskalo txirri mirri edo txiribidon. Fascismoa espin, txistorra bokatan, misoginia darwinismo peste bubonikoa, edo zein medizina ere negungo saltzeko, funkeraren onanismoa zer gaizotzeko. Naiz eta hilko banintzo be, Euskal Raujea Amerikarra baino lehen, Arcaiusen teoria psicodelikoak, si teruel existe zu beroa también. Sodomiten hogeita bat garren mendeko, Espainiar mistika berrian modan badago, Bizkaitarrak berriro saiatuko dira, Eskupilota ikasten frontoietan. Baditu gongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Barkatu gure zorrak idei celebrea, bizardunen taberna nozekien zuten zen, izugarrizko batzok festa bat zegoela, hori bai ikarar aurbiltzerakoan. Baziren beltxaranak eta minez beteta, aurrezku elektronikoak, dantza, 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 jentzaleak saltokan, eskataz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Badinku dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira basoen ideia, botila beteta dagoen bitartean.
batxetan, gaizta begiak ireki bete hortxe daukat. Nafar judaz batek, irri batxuka trebe, Gernikako estatutu hasta zakila sinatzen, Mondragon kooperatiba Cuarto Reis finantziatzen, Xavier Pérez de Euskitze jota kantatzen. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek eduko maite dudak guztia. Defendatuko dut irarmazoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Melito Manzana, ikatza Carbona, Mujer Andrea eta hombre gizon, ez ziguten irakatsi nola zen el maricón, auskalo txirri mirri edo txiribidon. Marxismoa espin, txistorra bokatan, misoginia darwinismo peste bubonikoa, edo zein medizina ere negungo saltzeko, funkeraren onanismoa zer gaizotzeko. Naiz eta hilko banintzo be, Euskal Raujea Amerikarra baino lehen, Arcaiusen teoria psicodelikoak, si teruel existe zuberoa tambien. Sodomiten hogeita bat garren mendeko, Espainiar mistika berrian modan badago, Bizkaitarrak berriro saiatuko dira, Eskupilota ikasten frotoietan. Baditu gongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudak guztia. Defendatuko dut irarmazoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Barkatu gure zorrak idei celebrea, Bizardunen taberna nozekien zuten zen, izugarrizko batzok festa bat zegoela, hori bai ikarara urbiltzerakoan. Baziren beltxaranak eta minez beteta, aurrezku elektronikoak, dantza, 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 jentzaleak saltokan, eskataz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut irarmazoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean etxanda loen zinean, gotelea zenbatzen eta orain komeriak, abez gaizto zinguraturik izerdi batxetan, gaizta begiak ireki bete hortxe daukat. Nafar judaz batek, irri batxuka trebe, Gernikako estatutu
estatutuaz da zakila sinatzen, Mondragon kooperatiba Cuarto Reis finanziatzen, Xavier Pérez de Euskitze jota kantatzen. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira armazoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Melito Manzana, ikatza Carbón, Mujer Andrea eta hombre gizon, ez ziguten irakatsi nola zen el maricón, auskalo txirrimirri edo txiribizon. Fascismoa espin, txistorra bokatak, misoginia darwinismo beste bubonikoa, edo zein medizina ere negungo saltzeko, bunkeraren onanismoa zer gaizotzeko. Naiz eta hilko banintzo be, Euskal Raujea Amerikarra baino lehen, Arcaiusen teoria psicodelikoak, si teruel existe zuberoa tambien. Sodomiten 21 mendeko, Espainiar mistika berrian modan badago, Bizkaitarrak berriro saiatuko dira, eskupilota ikasten flotoietan. Baditu gongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira armazoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Barkatu gure zorrak idei celebrea, bizardunen taberna nozekien zuten zen, izugarrizko batzok festa bat zegoela, hori bai ikalara urbiltzerakoan. Baziren beltxaranak eta minaz beteta, aurrezku elektronikoak, dantza, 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 jentzaleak saltokan, eskataz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira armazoen ideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean etzanda loen finean, botelea zenbatzen eta orain komeriak, amez gaizto zinguraturik izerdi batzetan, gaizta begiak ireki bete hortxe daukat. Nafar judaz batek, irri batxu da trebe, Gernikako estatutuaz da zakila sinatzen, Mondragon kooperatiba Cuarto Reis finanziatzen, Xavier Pérez de Euskitze jota kantatzen.
naiz eta hilko banintzo be, Euskal Raujea Amerikarra baino lehen, Arcaiusen teoria psicodelikoak, si terror existe zuberoa también. Sodomiten 21 garren mendeko, Espainiar mistika berrian modan badago, Bizkaitarrak berriro saiatuko dira, eskupilota ikasten protoietan. Baditu gongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, baso erideia, botila beteta dagoen bitartean. Barkatu gure zorrak, idei celebrea, bizardunen taberna nozekien zuten zen, izugarrizko batzok, festa bat zegoela, hori bai ikarar horbiltzerakoan. Baziren beltxaranak eta minaz beteta, aurrezku elektronikoak, dantza, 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 jentzaleak saltokan, eskataz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, baso egideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean etxanda, loen finean, botelea zenbatzen eta orainko beriak, amez gaizto zinguraturik izerdi batzetan, gaizta begiak ireki bete hortze daukat. Nafar judaz batek, irri batzuk da trebe, Gernikako estatutu hasta zakila zinatzen, Mondragon kooperatiba Cuarto Reitz finanziatzen, Xavier Pérez de Euskitze jota kantatzen. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, baso erideia, botila beteta dagoen bitartean. Benito Manzana, ikatza Carbona, Mujer Andrea, eta hombre gizon, ez ziguten irakatsi nola zen el marikon, auskalo txirri-mirri edo txiribiton. Fasismoa espin, txistorra bokatak, misoginia darwinismo peste bubonikoa, edo zein medizina ere negungo saltzeko, bunkeraren onanismoa zer gaitzotzeko. Triste bizi naiz eta hilko banintzo be,
Euskal Grujea, Amerikarra baino lehen, Arjaiuzen teoria psikodelikoak, si teruel existe zuberoa tambien. Sodomiten 21 garren mendeko, Espainiar mistika berrian modan badago. Bizkaitarrak berriro saiatuko dira, eskupilota ikasten frontoietan. Baditu gongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, baso erideia, botila beteta dagoen bitartean. Barkatu gure zorrak, idei celebrea, bizardunen taberna nozekien zuten zen, izugarrizko batzok, festa bat zegoela, hori bai ikarar horbiltzerakoan. Baziren beltxaranak eta minaz beteta, aurrezku elektronikoak, dantza, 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 jentzaleak saltokan, eskakaz jantzitak, piruletako paritzen santa agedan. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, baso egideia, botila beteta dagoen bitartean. Oean etxanda lo ezinean, botelea zenbatzen eta orain komeriak, amez gaizto zinguraturik izerdi batxetan, gaizta begiak ireki betortxe daukat. Nafar judaz batek, irri batzu da trebe, Gernikako estatutu hasta zakila zinatzen, Mondragon kooperatiba Cuarto Reis finanziatzen, Xavier Pérez de Euskitze jota kantatzen. Baditu dongiak eta kristonko joiak, ez dira zuek enduko maite dudan guztia. Defendatuko dut dira, baso erideia, botila beteta dagoen bitartean. Melito Manzana, ikatza Carbona, Mujer Andrea, eta hombre gizon, ez ziguten irakatsi nola zen el marikon, auskalo txirri-mirri edo txiribiton. Fasismoa espin, txistorra bokatak, misoginia, darwinismo, peste